Zer dako jaman komunian, Arrasateko Santa Marsetako azken urtitako kartelek, Erromintxelak taldian azken diskuan azalak, eta desitxatxint moduko proiektu batek, iruren atzian, egile berdina dagoela hemen albuan dagoten, Iban Galani. Iban, kaixo? Opa, kaixo. Gaur hementxe etorri gara, zeure estudiora, Iban Galan, edo desegin zela esankeko duke? Bueno, ez izena artistikoa desegin da. Iban Galan, desegin... Gordon bat edo bestia, eta gero, diseinatzailea, ilustratzailea, artista, zela sartzen duzu edo, ze etiketa jartzen jatzu zeure buruari? Ni esango nagoen sortzailea. Artista ni ustez oso izen potentia da nietako, eta ni ustez presiño gutxigo ibiltzeko naixago sortzailea esatia. Arduriak entzeko, ez da? Hori da. Iban, gaur zeure estudiora etorri gara, hemen dakotzu, lanez beteta, lanian harrapo zaitugu, zertan, momentu honetan? Ontsen justo nabil erakusketa berri bat montatzen, da ez dakit igual ikainerako edo amaitxukoten, eta nabiena ditzen da, pixkat euskal kulturako eta mitologian pertsonaiak eta balantzen pixkat. Hortara fango da pixkat erakusketia, bai. Hau esankeko Olentzero dala? Olentzero, ez da? Bai, ez? Antza edo behintzat trazu batzu behintzat badako. Iban, askok esango da, jotaz, nun ikusi dopanik pertsona honen deseginen lanak, eta askok jakin baripe ikusi daue, Santa Marsetako kartela zeuria 2009 geroztik, badia urtetxo batzuk, Urtetxoa, bai. Eta zela izan zan hori, zetxeu izan zinan, olariagari errelebu hartu hotzan, ez da? Olaria gaia etxizabenien azkenen gurti izango zela 2008koa, Santa Mas komisioak lehiaketa bat proposatu zauen, apunta hori nintzen, eta sorte honez, irabazi nauen urte hartako lehiaketa, eta hortikan aurrera, eura be oso posik erauzia lanakin, eta komentatu zuztian, gure nauen itxia, eta aukera hori naukola nahi ba nauen ero jarraitzia, eta oinarte. Bi aldiak gustora zozein seinale hor da, ez da? Bai. Santa Marsetako kartela bai, baina zure firma edo zure teknik edo zure lanak beste bat lekutan baita musika taldiendako diskuen azalak, liburuak baita aldizkari, xatu lankide aldizkarikoa, hainbat azalbe, zuriak surf tabla bat edo beste baita. Pixka konta iguzu, ez? Zelako lanak? Onartzen dituzu zelako lanak motibatzen zaudezu? Ni ustez dana, azkenean da erronka bat, azkenean eskaera bakoitza da erronka berezi bat, ezberdina, ideia ezberdinekin, eta normalian bezerok eskatzen dutzun historia hortara alik eta gertuen edo plasmatzia, bere ideia edo kasu honetan, batzutan nik egiten duten nire ilustrazio pertsonalak ero, pixkat dauketen historia buruen, historia horrezean ikusten duten nire buruen, alik eta hoberen islatzia, euskarrixetan eta hola. Nun da, zeure lana ikusiko dugun lekurik arraruena, zein izango litzateke? Arraruena? Esan daiteke, justo padel surfeko taula hauek, munduan ziarta dabiltze saltzen, orduen, saldu da, ez dakit, Atenasen, Portugalen, azkenien, hortekan ibiltzen bazar eta erremen ikusten muzu zure lan bat, beste herritxetan eta hola, interesgarria eta oso politxa. Hori da, eta zeleltzen da bat padel surfeko taula bat ilustratzera? Kasu honetan, gauza bera, azkenian lehiaketak eta egoten dira askotan, eta, aprobetxa honeban, momentu bat, esan, proa enbiot, eta sortia oketen, eta, izatez, lehiaketan oinarrixa zan hori, ilustrazio edo diseinu guztixak Instagrametan jartzen zian, eta gero boskatu itzen zan. Eta, irabazten zauen, azokon aukeria, padel surfeko taula hori sortzia. Eta, ez dakit, epaileak ero ikusiko zabien, nire ilustrazioa asko guztien zitzaiela, eta ez zabien gura, ez badaiz urtetea... Kajoian geratzen. Hori da, kajoian geratzea, eta sustien lehiaketetarik, eta ez sustien, hola. Hortzaile moduan, Iban, zeure lehenengo erakusketia desentzazio trasatuak, ez da? Eta bertan, Euskal Herriko hainbat leku esanguratsu edo ezagun protagonista, buelta bat emun da. Justo epoka hartan Bartzelonan bizi nintzen, eta banaukon buruan bebai, zeozer
pertsonala ero sortzia, ez? Da, esan eban, jo, herrimin puntu hori asetzeko edo, esatia, bueno, Euskal Herri buruz zehozer sortuko, ez? Baina ez nire ikuspuntua, ez? Azkenien, hori, modu bateo bestia, bueno, ni hemengua izan da, azkenian beti faten zara toki berreinetara, eta, bueno, pixkat badakizu, ez da izen, eta gure nabana izat, itxia ero, plasmatzia, izlatzi izen zen, batez be, kanpotarrak Euskal Herria etortzen diezenean eta ikusten da bezenien toki hau leleoko aldiz, ze etortzen zaien burura, ez? Leleoko ideia hori, ez? Eta hori zen zan gure nabana izlatzi ero plasmatzia pixkat, ez? Bestelako proiektuak baita igual personalauak, ez? Desitxatxi esan dugu, ez? Pilemat hor artia, bestelako zentzumenak uztartzen dira, hainbat sortzaiekin elkarlanean ibili zinan, ez? Konta iguzu? Bueno, azkenien ilustratzaile mundu hau nahiko bakartixa da, ez? Azkenien zu beti zaz, anirmoren, ez? Estuixuan, zu bakarrik, zure historixekin, ez? Eta betien gustatu jat, beste disiplina ezberdinekin eta bebai, jokatzia eta beste artista batzukin eta bebai, sortzia, ez? Kultura sortzia pixkat. Eta hori zen zan ideia, ez? Azkenean zelan kulturizau gaitezken zentzumenen aldetik, ez? Esan noen, ostras, nire ustez jendia eta erakartzeko, ez bakarrik zure munduk edo zure disiplinako jendea erakartzeko, haiziketan, igual, musikan aldetikan eta bebai jendia erakartzeko nik uste dut oso politxa dela bebai beste disiplina ezberdinekin eta lan itxia, eta hori zen zan ideia, ez? Beste erakusteko modu bat, bebai, ez? Askotan gure lanak eta izaten die, bai museotan edo galerixetan eta jartzen dituztenak, eta jendia igual ez da bertaratzen igual beldurran gaitxik asko, bez? Igual ez da bielako ulertzen artia edo ez dakit, eta askok ez die gerturatzen horregatxikan, ez? Da horregatikan modu hau ezberdina eta da modu batero gerturatzeko bebai beste publiko ezberdin batera, ez? Iban, oinartinu berba nolabait, azken emaitzaz, ez? Jenteak ikusten dauen horretaz. Baina, horratzatik lan badau, teknika badau, estilo badau. Zauzen ez dauen ari, zela saldu zure estiloa? Nire estilua, azkenien... Eta sortzaile bat jola galdetu lehikien, Ez da errexa, bez, ez? Azkenien... Inspira bitzen gare estilo ezberdin askotan, ez? Gainera gaur egun, ez? Teknologiakin eta bebai irudi asko eta ikusten ditu beti, ez? Beti mobilien, interneten, Instagramen eta olako sare sozialetan eta bebai, azkenien dana irudixak, beti dokotzu input berrixak, informazio asko, eta ez dakit, azkenien da nahasketa. Guztaren bajatzu historia bat, edo irudi bat, edo formaren bat, edo koloren batzuk, ero alegintzen zare kopixetan eta gero igual barneratzia modu baten ez eta zure modura edo egokitzia, ez? Orduen oso zaila da, saltzia ze estilo mota dan neria. Ez dakit, deseginen estiloa. Desegin, ez da? Hori da. Eta teknikeri dagokizun, ez hementxe erdiara izan zaitugu, alde batetik rotulgailua eta betiko lientzo batekin, eta bestetik ordenagailua, pantalla bat hor, eskuz, digitala, arte digitala, zela egin duzu lan? Normalien hori, segun ze eskairak eta, pentsa bitxen dugu, normalien, ze formatutan eta lan itxia, ez? Digitala, eskintzen dutzuna da hori, ez? Azkenien, tamaina handiko formatutan eta lan itxia, euskarri ezberdinetarako egokitzeko bebai, kalitatea ez galtzeko, eta, segun eskaera bebai, igual, ez dakit, erakutsi behar bezu, erun behar bezu, ez dakit, munduko beste puntara, digitala horrek laguntzen dutzu, ez? Eta gero, eskuz itxia, esken nahiko tradizionala, nahaz, nire guztetan jatena da eskuz itxia. Naiz, eta ordenagailuan itxia, azkenean pantalla hau digitala da, baina azkenean zunpinta bintzen duzu eskuz. Orduen, trasua ez duzu galtzen. Ez da gauza beraz, ez dokotzu ez dakit, pinturan usaia, ez dokotzu papelan usaia, ezin duzu ikutu, azkenien hau tekstura bada, eta hori digitalian be, hori galdu itxen da. Geroz eta gauza hobiak eta dare digitalki, baina ukitu inbidez. Die lan batzuk eta kasu hontan, die lan hauek die ikutzeko.
ikutzeko, usaitzeko, eta beste zentzumen ezberdinekin eta jokatzeko bakarrik, ez? Bakarrikan ikusteko baizik eta hori. Beste zentzumenekin eta bai, modu baten ikusteko edo daztatzeko, ez? Edo inspiratzeko, bai? Inspiratzeko, bai. Eta gaur egun, ez, teknologiak eta inbeste aurreratu da baina, ikusi dugu eta esan dugu, ez da, ez auto digitalian egin duzula, hor da adibidez, ez, adimen artifiziala. Dozer gauz eskatu eta dozer gauz egin dutzuna. Ez da gilorrik, bilurrik edo muten dutzun, Iban, sortzaile moduan? A ber, bilurre muten da, ez dakigu norantza goiezen. Ez dakigu zelakua izango da netorkizuna, ez? Baina, bueno, egokitu behar zare bai, ez? Da, bueno, momentuz, horrek emuten dotzuna, ataten bodotazu txitxapizkat, azkenean, norberandako eguneroko lan hortara, lagundu zaitzake, ez? Da, nik usteot, bai, bilurra eukide txeke, ez dakigu norantza goiezen, baina, bueno, hartu inbiautza etortzen dien moruen gauzak eta horreaz jokatu bai, ez? Eta aprobetxau bai horrek emuten dutzuna, ez? Bai, azkenien olako lanak eta itxerakoen beste balore bat emote dutazu bai, ez? Eta artizautzai bai baloria emoten dio jako, eta jendeak nik uste bai publikua kasu honetan konsumitzen dagoen artia hori balora bitxen da. Baloratzen dagoela. Bai. Ikusten dagoela, noiz dan propio indako eta kariño zen maitasun indako eta noiz... Claro, ez da beste historia bat. Zeo zer raskarra behar bozu, bakitzu inteligente artifizialak horik emuten dutela, ez? Baina zeo zer gure bozu modu bat initxia ero detaile geixaukin eta, nik uste dut sortzaileak ez diela galduko.